Bueno, kaixo. Gaur egingo duguna da, jarraituko dugu aurreko atalekin, eta gaur ikusiko dugu XSLeten barrun, for each. Vale? For each sententzia horrek zer egin nahi duen, for bat besterik, ez da? Kontzeptua simplea da, baina horretarako bideo txiki bat ere egingo dugu. Hemen daukagu W3 Schoolseko orrialdia, eta sartu geha, gogoratu, hemen daukazuela ezkarraldian, XML-en ondoren, hemen XSLT, hemen ikusten da, XSLT tutorial for each, Eta hemen gaude, jungo pixkanaka denak egiten. Orduan hemen ikusten da, zer egiten du, aurreko bideotan ikusitako adibide berdina da, baina pixkanaka doa elementu berriak gehitzen, eta ikusten duguna da, hemen daukagu, betikoa, template match, erro osoa egiten du ordezkatu zerbaitekin, eta zerbait hori zer da? Web orrialdetxo bat, taula bat sortzen duna, eta baita ere hasieran jartzen duna MyCity Collection, eta aiatzen da puntu batetaraino non joan behar da taulari gehitzen errenkada gehiago. Orduan, TR hau da errenkada bat, eta hauek dira errenkada horren barruan, TD-ak zutabeak edo gelaskak. Orduan, for bat da, azkenian, for each select catalog city, hau da, katalogo eta CD barruko bakoitzeko egintzazu hori guztia. Orduan, horien barrura sartzen da, katalog citira sartzen da, eta hartzen ditu bi balio hauek, title eta artist. Biak hartzen ditu bertatikan. Eta hori da, aurrekoarekin alderatuta daukagun gauza bakarra. Lehengo adibidean, ikusten genunean value of, esplikatzeko bideoa, hemengo for each hau gorriz dagona etzan agertzen. Orduan, behin bakarrikan, zegoen lerro bat, hartzen zuen lehenbiziko CD-a, eta lehenbiziko CD-aren izenburua eta artistaren izena jartzen zituen. Baina, klaro, orain egingo duna da, for each bat, zeiten duna da, hartu zuaitz osoa eta dijoa bilatzen katalog CD bat. Baina, klaro, hau dago, aplikatuta dago template hau, erroaren barruan. Orduan, gogoratu dena aplikatuko dula errotikan hasita. Orduan, derrigorrez, hasi behar da begiratzen katalog eta CD jartzen. Ezin dezu zure zenak jarri hemen CD, ze template edo, plantilla hau etzaio aplikatzen CD bakoitzari, baizik eta zuaitz osoari. Orduan, derrigorrez, nabigatzeko XPath sententzio jarri behar dugu. Goiko eremua dela katalogoa eta hurrengo eremua dela CD. Hori bakarrikan da, ikusten dugu hemen try yourselfekin, eta ikusten dugu ja nola agertzen dian elementu guztiak. Kenduko bagenu for each hau, hemen dikan, kenduko dugu, hemen hasi eta buka, eta ez daukagu ezer gehiago, agertuko litzateke, ezertxo ere ez litzateke agertuko. Ze ez du bilatzen title eta artist ez dulako nabigatzen. Egin beharko lukena da, hemen, igual, uste torrelako zerbait ez egola jarrita leno, katalog, CD, eta title, pixka bat, egingo dugu, egingo dugu kopiatu eta itxatxi hobeto. Eta hemen hau. Eta ikusiko dugu, ea zerbait agertzen den. Ez digu ondo egin, baina egiten duna da, errepikatu zea guztitako. Katalogerena ez dut ondo egin. Hain kendingo eta hau. Eta orain ikusiko dugu zer egiten duen. Ikusten, ondo hartzen ditu lehenbiziko elementua, baina, klaro, ez daude for baten barruan sartuta.
Eta ikusi dezue baita ere, nola aldatu dan hemengo XPath elementua. Zuk ite bali badezu for each eta ja sartzen bali badezu horrekin katalog CD-ren barruan, ondoren bakarrikan select egin badezuna da title. Eta ez catalog CD title. Vale? Aunque uste dut, bueno, ez funtzionatzen horrela. Naizta hemen agertu katalog eta CD, ezin zala ondo atera hoi, vale? Bueno, ikusten duzue, gutxi gora bera, elementu hauek esplikatzeko onbalio izan digu adibideak, nik uste baino kasu bereziago ateraztegu, eta orduan pixkat gehiago ulertarazteko bidez naitekela uste dut. Urrengo kapitulura arte.